Egunero bezala, Bruno etxera dijoa. Bere logelara igo eta Maria ikusten du maletak prestatzen. Zertan ari zara? Etxe saldatuko gara. Zer? Beno, zer dakizute historiari buruz? Tira, erdiaroaz zetxe baitakit egunero behiratzen zuen leio hortatik eta pentsatzen zuen. Zertarako daude etxola hoie? Egun batean, Brunok erabakitzen du etxetik kanpora atera eta investigatzera joatea. Arresi batera hilegatu eta bere adineko mutiko bat aurkitu zuen. Kaixo, Bruno dut izena, eta zuk? Kaixo, ni esmuel dut izena. Bruno, xamuel ezagutu ondoren, egunero bizitatzen zuen. Janaria eramaten zion. Egun batean, Bruno, esiaren bestaldera pasatzen da. Zer gertatuko da? Zergatik pasako da esiaren beste aldera? Gehiago jakine baduzu irakurri, ikan marra dunaz jantzitako mutikoa.